Goizeko 9:30 hasi zen Bermeoko Marigora, ordu horretan izan baitzen irekiera ekitaldia. Ilaski Serrano izan zen hitza hartu zuen lehena, eta honek politikari eta erakunde askoren ordezkariei eman zien hitza. Eleizalde ikastolako lehendakaria izan zen hitz egiten lehena. Leloa bere egin eta Marigoran kikun bera egiteko deia luzatu zuen. Ondoren, Bermeoko alkate Xabier Lekorretak hartu zuen hitza, honek jai giroarekin batekinez bertsoa bota zuelarik. Ibilaldia aurten geurera heldu da, gara abia puntuta gara helmuga. Euskera ontzi bat bada eta Bermio hura, arraunean ekarri dagigun portura. Arraunean ekarri dagigun portura. Hau da egun handia Bermiotarrentzat, eta danon bultzada hartu nahi dotaintzat. Geuk egin dugu baina ez danez geuretzat, herri bat dago hemen nahi dauenarentzat. Herri bat dago hemen nahi dauenarentzat. Euskaltzaindiaren txanda etorri zen jarraian, Andres Urrutiak hartu zuelarik hitza erakunde honen izenean. Euskaltzaindiaren agurra eta esango nuke, euskararen alde, euskararen mesederako eta onurarako lan egiten dauen erakunde horren alde. Euskal Herri osoan gabiz, Euskal Herri osokoak hartzen duguz, atzo Araban, gaur Bizkaian, bihar Gipuzkoan, Nafarroan, Lapurdin eta Zuberoan. Euskarak batzen gaitu eta gaur ikastola honek batzen gaitu horretan jarraitzeko. Atzo bazen zerrospatu eta beraz hitz politak eta jai giroa izan ziren nagusi. Hala ere, Bermeoko olatuak kritikak ere ekarri zituen, hauek ikastolen elkarteko lehendakari Juan Carlos Gómezen eskutik etorri zirelarik. Honek, hitz gogorrak izan zituen hezkuntza sailarentzat, besteak beste ikastolek finantzaketa nahikorik ez izatea salatu zuelarik. Euskal Herriko ikastolok eztabaida sakona egin dugu eta azken Asanblada Nazionalean hartutako erabakiaren arabera martxan jarri dugu gure antolakuntzan berriari dagokienean erakunde berri bat. Hau da, Euskal Herriko ikastolak Europar elkartea. Baina lan da guztiz be, ez zaigu errekonozitzen behar dugun estatusa eta oraindik ere merezi dugun finanziazio akorderik ez dago. Beraz, hizkuntza sailak beste ikastetxekin berdintasunean aritu ahal izateko ikastoloi finanziazio akordio integral bat sor digu eta honen baitan merezitako errekonozimendua. Ildo beretik, Juan Carlos Gómezen testigo hartu eta ikastolen elkarteko presidente Koldo Otellituk ere mezu zuzena bidali zion hezkuntza sailari. Aukera balietuta hitz izaidazue arren hala ere gogoeta labur bat egiten hezkuntzan bizi dugun abaguneari buruz. Izan ere, ezaugarri propioko egoera bizi dugu azkenaldian. Politizazioa da, esango nukenik, egoera honen ezaugarri nagusia. Hezkuntza gaiak, legebiltzarrean eta alderdi politikoen artean eztabaidatzen dira gehiago, biziago, hezkuntza komunitatean bertan baino. Agian, hezkuntza komunitatean badaudelako jada kontsentsu zabalak, han falta direnak. Politikaren eta politikarien gainaktuazioa, sobreaktuazioa da nagusia hezkuntzako alorrean. Politikariek ezarritako lan agendaren eta gidoiaren arabera ari gara hezkuntza komunitatean jarduten. Gutxienez, esan dezaket, desoroso gaudela egoera honetan. Eta igorleek mezua bota ondoren, mezu horren hartzaileari heldu zitzaion hitz egiteko txanda, Isabel Cela hezkuntza sailburuari hain zuzen ere.
Txistuen artean hurbildu zen azken hau mikrofonora, euskaraz ikasi, Euskal Herria ikasi lelopeko kartel askoren artean. Hala ere, honek beste alde batera begiratu eta ez zien aurrekoen diskurtsoei erantzun. Zelaren ondoren, Jose Luis Bilbao ahaldun nagusiak hitz egin zuen. Elizalde ikastolak 52 urte daroaz Bermeoko ume eta gazte ikaslanien. Hasieran, Bermeoko dozena bat guraso eta 30 bat ume. Gaur ostera, 650 ikasle inguru daukaz Elizalde ikastolak. Bidea, ibilaldia, luzea izan zen. Baina gaur egun, Bizkaiko beste ikastolen moduan, kalitatezko hezkuntza eskaintzen da euskaraz. Politikarien txanda bukatu eta umeei heldu zitzaien. Izan ere, Elizalde ikastolako umeek ibilaldirako prestatutako kanta abestu eta dantzatu zuten. Eta azkenik 3 belaunaldik bategin eta ibilaldiari hasiera emateko zinta moztu zuten. Zalantzarik gabe, Bermeo itsasoari estuki lotuta dagoen herria da eta hala erakutsi zuten atzokoan ere. Itsasoari men egiten dion leloaz gain asko izan ziren maoizko arroparekin ere jantzi zirenak eta horrekin batera hasierako omenaldia Arroiabe kontserba lantegian egin zuten. Aurreko urteetan enpresa edota kirola bezalako eragileak omendu badira, aurten Bermeok bereari eutsi eta itsaso hartu du ardatz nagusi. Beraz, itsas kulturaren alde lan egindako erakunde eta pertsona egin zitzaien omenaldia. Selma Huxley ikertzaile kanadarrak adibidez oroigarria jaso zuen, euskaldunek ternuan egindako balearen harrapaketari eta arrantzalei buruz egindako lanagatik. Antzinako bizimodu lantresna eta tekniken gotorleku den Bermeoko arrantzaleen museoa ere omendu zuten, azken honen izenean, bertoko zuzendaria den Josu Renteriak hartu zuelarik hitza. Mikrofonoaren aurrean arrantzaleen bizimodua ekarri zuen gogora, eta jai giroarekin batekinez, kanta bat ere eskaini zien bertaratu ziren lagun guztiei. Gora kalian bera berba egin daigun euskeraz, hori dinozko aurtengo kantiek euskeraz egiten animatuz. Baina marigoran kikunbe edozeinek egiten da. Eta nik haue gehituko legitzat. Hori legitzat ez deutzartu esan ez da. Mari beran gitzi-gitzika sartua euskal itsasora. Ia guztiok egiten dugun Euskal Herri euskalduna. Gora euskeri! Eta kanta batetik bestera. Izan ere, Bermeoko abesbatzak abesti ugariz gozatzeko aukera eskaini zuen. Omenaldiarekin jarraituz, Bermeon egoitza duen saregin, sare konpontzaile eta kain eskatileen elkartearen lana ere errekonozitu zuten. Ilaski Serranok aurkeztu zituen, arrantzako sareak zabaltzen zituzten bezala, euskararen sareare zabaltzen zutela gogoraraziz. Josune Renteriak hartu zuen hitza elkartearen izenean. Gure elkarteentzako honek errekonozimientua totala nireti ez, no? Baite gure atzetik ondino lan asko dau, no? Orduen gudu opari hau errekonozi du, bai gure ez dauzen handarantzako da ondino lanien segiten dauinak, datanontzako, zorionak eta eskerrik asko. Ildo beretik, Julio Muruaga Bermeotarra ere omendu zuten, ontzigintzan aritutako enpresa bateko ordezkaria zuzen ere. Eta Silvestre Bilbaok ere izan zuen lekua omenaldi honetan,
Azken honek Nestor Basterretxeak egindako oroigarria jaso zuelarik, 95 urterekin Bermeoko zaharrena baita.